8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Kaixo eta ongi etorriak arratsaldeon festarok antolatutako bertan bera gelditu diren San Fermin txikitoko jai hauen programa berezi honetara. Eguraldia petral xamarra daukagu eta kanpoan egotea gustatuko litzaiguke, baina gaur hemendik auzoeneatik egingo dugu zuzeneko ordubeteko programa hau. Gurean gaur izango ditugu Ezpelur gaiteroak, Aldezarreko batzordeko jai batzordeko kideak, eta baita korporazio txikiko kideak. Honekin batera ere, ibilbidea egingo dugu, urteetan atzera egingo dugu, eta nostalgiarako tartea izango dugu urte hauetan zehar San Fermin txikitoko jaiek utzitako unerik politerekin, eta baita ere izango ditugu gurekin festarok azkeneko 10 urteetan utzitako bideorik hoberenak. Eta honekin guztiarekin saioa hasi aurretik aholku batzuk utziko dizkizuegu, publizitatearen txanda daukagu. La hacha es la hacha. Y para siempre es para siempre. Lo que es. Disfruta de la tranquilidad de un precio para siempre. GUC. Volvamos a conectar. Zuri saltoki, zuri profesional, zuri enpresa horri. Esan nahi dizugu zugandik hurbil gaudela zuri laguntzeko eta behar dituzun konponbideak emateko. Ez izan zalantzarik eta kontsultatu. Laboral Kutxa enpresak bada beste modu bat. Bik beste. Aekan, irakasle batek bik beste balio du. Irakasten daki eta ikas dezazun nahi du. Aekan, euskara ikastaro ugari duzu aukeran. Aurrez aurrekoak, online, autoikaskuntza, ikastaro kombinatuak eta barnetegiak. Matrikulatu Aekan. Euskara praktikoa. Ultzaman, Baztanen, Ronkalen, Erdialdean eta Herriberan, 100 pertsonek urtean 365 egunez lan egiten dute gure lurraldeko hoberenaz goza dezazun. Reino Gourmet, dugun hoberena, Nafarroako hoberena. Bizikleta garraio biderik osasungarriena eta iraunkorrena da. Zoazen tokira zoazela, distantzia fisikoa mantentzea eta erabateko askatasuna izatea ahalbidetzen dizu. Suspertu zure bizikleta, eragin pedalei zuregatik eta zure ingurukoengatik. Behar duzun bultzada emanen dizugu 50 euro arteko laguntzak bizikleta konpondu eta mantentzeko. Argibide gehiago, suspertu zure bizikleta.nafarroa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Internet denok behar dugunez, Euskaltelek internet konpromisoa merkaturatu du. Internet prezio murriztuan eta betiko. Baliabide gutxiko familietako ikasleak atzean gelditu ez daitezen. Egun gutxitan bizimoduak guztiz aldatu zaigu, eta orain inoiz baino gehiago lanean jarraitzen dugu egunero zurekin egoteko. Betikoa, beti bezala. Kaiku kilometro zero, inoiz baino gertuago. Azaroaren amaieran, bigarren aldiz, Euskaraldia egingo dugu. 15 egun euskaraz. Aurten, taldeek ere hartuko dute parte. Mota guztietako enpresek, elkarteek eta erakundeek. Eman orain izena. Guztion artean aktibatuko ditugu gehien inporta zaizkigun gauzak. Euskaraldia.
zen dutenean. Bueno, Tomas, eskerrik asko, Ezpelur gaitaria gurekin egoteagatik. Zer moduzkoa da jairi gabeko uda bat? Pues, zen behar da oso arrarua, hainbeste urtetan jo eta gero eta aurten dena bertan bera gelitzea, pues oso arrarua, benetan. Askok igual ez zenuten jakingo, Tomas ere txino bezala ezaguna daukagu, eta pixkat ezakite uda honetan zerbait aparte egin duzuen, aukerarik izan duzu zerbait. Zeo zer egin dugu, beran adibidez, gure ikaslekin, zen han ematen dugu klaseak eta ikaslekin eman genuen kale jira bat. Aurreko astean ez, aurreko bi astean, Barainainen izan genuen festival bat, gure erraldoiarekin batera, eta guain ari pendiente dugu azaroan Portugaleten merkau bat antolatzen dute, de lutiers, eta nere igual erraldoiarekin joanen gara. Hori da perspektiba. Espero dugu laizter zuekin berriro egotea, gure herri eta auzoetako jaietan zuek ikustea, eta zuei ikusentzulei uzten zaituztegu azken urteetako bideo laburpen batekin. Daukagu, eta besterik gabe, orain gurekin daukagu Beñat Pena, jai batzordeko, Aldezarreko jai batzordeko kidea, ezta? Kaixo, arratsaldeon, bai, hori da. Bai, zer moduz gaitari galdetu diegu ere, Ezpelurreko kidei, zer moduzu uda hau, San Fermin txikitori gabe, prestaketa lanak eta bar, ez dituzu izan, ez? Egia esan da, ez da izan beste udak bezala, prestaketa lanak askoz ere gutxiagoak izan dira, baina, jai batzordea abuztu osoan batu egin da, hori. Jakiteko edo debatitzeko, San Fermin txiki bai, San Fermin txiki ez, zerbait egin,
ez egin ezer, horrelako iritziak edo kontrastatzeko eta. Bai, suposatzen dute pena puntu batekin edo pena handiarekin, ez? Bai, azkenean pena oso handia, azkenean San Fermin txiki gure auzoko jaiak dira, eta urte oro bai bizilagunak, bai ostalaritza, bai dendariak dena ematen dugu, ez? San Fermin txiki aurrera eramateko, eta pena oso handia, bai. Ikusi dugu behintzat guztia kontra izan dugun urte honetan behintzat eguraldia kaskarra izaten ari dela eta agian horrek pena pixkatarin. Hori da, imaginazazu San Fermin txiki batzuk eguraldi honekin, ez? Arraroa izango zen baita, adibidez erraldoiak ezin atera kalera, kilikeak ez da, txikiak etxean eguraldiaren gati, arraro izango zen baita ere. Bai, eta aipatu dituzu ostalariak, beraientzat urte gogorra dudari gabe, agian beraiek gogoak zituzten, baina azkenean zentzuak ez, irabazi du eta ostalariek beraiek eman dute pausoa San Ferminen txikiren festak ez ospatzeko. Hori da, klaro da, ostalaritza urte honetan asko sufritzen ari da, beste sektore baitare, baina zentzudun jokatu dugu gure ustetan eta bertan behera utzi ditugu San Ferminak. Gure komunikatuan horrela klaru usten dugu, jai batzorretik ez da ezer antolatzen, ez religioso, ez kultural, ez jai giroak, bale? Zentzudun uste dugu jokatu dugula eta, bueno, urrengo urtean nola gauden edo nola dagoen egoera. Festa, bertan berak geldituren festa hauetan, zer da gehien faltan botako duzuna zu, Beñat? Ez dakit, azkenean ni baita ere erraldoien konpartxan sartuta nago, eta hori, el ritmo frenetiko, jaien ritmo frenetikoa faltan botako dut. Azkenean gauean egon, gero goiz esnatu, erraldoiak dantzatu, bazkariak berriro ere gauean, erritmo hori faltan botako dut bai. Uztaileko San Fermin jaietan auzolana parte handia da, handienetarikoa, baina San Fermin txikin auzolana programaren neureko eguna da, ez? Nola da festa hauen prestaketa beste urte batzuetan? Jai batzordea, hasten da batzen San Fermin handiak 2 aste eta gero, gutxi gora bera. Azkenean gauza asko lotu behar dira, auzogunea infrastruktura erraldoi bat da, non gauza pila daude eta denbora asko behar dugu jai giro hori sortzeko, gure jai eredua sortzeko. Eta hurrengo urteari begira itxaropenez, espero duzu egongo dela? Espero dugu egotea, eta gainera jai batzordetik ideia dugu festegun bat gehiago izatea. Hori da gure ideia. Baina, ea nola dagoen egoera, eta egoeraren barnean ea zer egin alden eta zer ez. Baina espero dugu jai giroa sortu ahal izatea. Bai, gaur berez txupinazoa bota behar izango zuten, korporazio txikiko kideek, gero aukera izango dugu beraiekin egoteko, baina zein da zuretzat egitarau horretan zehar momentiko famatuak, ez? Jola, ez dakit bat aukeratzeko gai izango nintzateke. Hori, dira inbeste momentiko, azkenean, eta batzutan esango duzu, hau, baina gero badaude txiki momentikoak, non esaten duzu, egian hau, ez? Bazkal osteak edo, ez dakit, niri gustatzen zait asko ostegunean, auzogunea irekitzen dugunean, momentu hori de, jazta ez, ja dago, ja arrankau, eta izatea izan behar dena. Bai, ardurarako deia egin duzue, gaur, bihar, etzi, suposatzen dut kuadrilla asko jendea elkartuko dela, ohikoa den bezala, beste asteburu batzuetan ere gertatzen den bezala, agian hemengo tabernetan giroa handitu daiteke,
baina ez dakit zerbait berezia esaterik baduzuen datozen 2 egun hauetarako, 3 egun hauetarako. Ez berezia ez, azken finean gure komunikatuan ja utzi dugu klaro zein den gure ikuspuntua, eta hori, norbera bere bizimodua jarrai dezala, baina egoeraren barne. Ez gaude jai giroa sortzeko momentuan, eta orduan norbera bere momentikoak sor dezala, baina hori, momentuaren, jakinda, ze momentuan gaude. Honekin nik uste dut aski dela, ezaki zerbait gehiago gaineratu nahi izango zenukeen? Ez, espero dugula hurrengo urtean gure jai eredua bermatzen segitzen, ez bakarrik San Fermin txikiton, bai inauteritan, bai auzoko egunan, ez, jai eredu hori, sin más, jarraitzeko eta denak topa egiteko eta disfrutatzeko. Eskerrik asko, bainat pena gurean egoteagatik. Zuei. Eta zuei utziko zaituztegu orain, azken 10 urtetako txupinazoetako irudiekin, 10 urte egin zituen iaz festarok, aurten 11 egin ditu, eta horrekin uzten zaituztegu, korporazio txikiak azken urteetan botatako txupinazoen irudi bildumarekin. No puedo. ¿Vale? Sí puedes. Entonces, lo enciendo. Bienvenidos y bienvenidas. Ongi etorri guztioi. Urtera bezala ere gaude, udalbatza txikiak. Vamos a tirar el chupinazo que dará comienzo a las fiestas de todos
vamos a hacer. 1, 2 y 3, 1, 2 y 3 y decís. ¡Gol San Fermín chiquito! ¡Viva San Fermín chiquito! ¡Ostras! Yo estoy... Lo que más vamos allá. Llevado y los dos han cogido. Queda uno para uno y no todavía, pero han cogido los dos. Samuel, Enara, Padane, ¿vale? ¿Qué tienes que decir a los chiquis del casco viejo? ¿Y Josu? A ver. Damos las gracias a todos los que nos han ayudado a llegar a ser concejales. Vamos a lanzar el gimnasio. A ver, Enara. A ver, Ane. ¡Gora San Fermín, chiqui! ¡Gora San Fermín, chiqui! ¡Gora, oso, unidad! ¿También tiene algún mechero? Tiene, mira ahí, donde la mecha. A eso. Ahí. duzue, lan asko izan duzue? Ez. Ez duzue lan asko izan. Alkatesa izatea, ¿te gustatu zaizu edo ez? Asko. ¿Y a los concejales os ha gustado? Sí. Sí. ¿Qué tal este año? ¿Habéis tenido mucho trabajo? Sí. ¿Sí? ¿Tú crees que ha mejorado desde que sois Corporación Chiqui? Sí. Yo también lo creo.
A ver, el cohete ponerle al mototipo aquí para que no podamos... ¿Qué te apuestas que vamos a salir lesionados cada uno? El moto no, pues hombre... Oye, pero ponlo mirando para allá, ¿eh? Oye, ¿qué está? ¿Y chicas van a meter corriendo? ¿Taparon los oídos? Bueno, yo estoy nerviosa, lo vamos. Y Riquitan, a ver, que me han tirado la bola antipánico, los del antipánico. Nik uste, ja dena prest eta supinazo prestatzera igo beharko direla, gure urtengo korporazioa. Bera! Txupinazoak bereziak dira San Fermin txikitoko jaietan, baina zalantzari gabe unerik unkigarrienak korporazio txikiaren harrerarenak dira. Korporazio txikiak agintzen du asteburu honetan zehar hemen Iruñan, aurten ez, baina bai festak ospatzen diren tarte horretan, eta gu korporazio txikiaren harreraren hainbat irudi bildu ditugu, festarok hainbat irudi bildu ditu, eta gero jarraian gurekin telefono deibidez, Unax Agirre korporazio txikiko alkate buru izandakoa izango dugu. Vale, arratsaldeon Aldezarra, buenas tardes. Compi, non zauz, bakarrik nahu, hemen, estoy solo, me han dejado tirado, madre mía. Hemen zatoz. Ez dakitea beste mikroren bat izango dugun, baina bestela, elkarbonatuko dugu. Nos apañamos así que nos gusta un montón compartir. Nos apañamos perfectamente, porque otra cosa no, pero apañados en este barrio somos un rato. Fíjate que con 3 plásticos y 4 metales, la que hemos liado. Pasada bada. Apoteósico. Bueno, eta zergatik gaude hemen, zertarako etorri gea? Goizean txupinazoa bota du korporazio txikiak, eta orain, ¿qué tiene que hacer ahora la corporación chiqui? ¿A qué hemos venido? A ver, toda esta gente de aquí abajo, chiquis, ¿a qué hemos venido? ¿Qué hacemos aquí? A cagar, no, a cagar en el baño, guapo. Para bailar, ¿y a quién le vamos a bailar? A la corporación chiqui! Aupa urti, korporazio txikiari dantzatuko diogu, beraz agertu beharko dira, tendrán que aparecer. Ay, que no señor, con carretilla no como yo. Ay, te tengo vista, mujer ingrata, con carretilla no como yo. Con carretillitas a mí que no, con carretilla no como yo. Con carretillita y carretillita, con carretilla no como yo. Ay, te tengo vista, mujer ingrata, con carretilla no como yo.
Benetan unkigarriak ikusi ditugun irudi hauek, eta orain jarraian gurekin Unas Agirre izango dugu txikien konpartsako kideak, txikien korporazioko kidea. Arratsaldeon, Unas? Arratsaldeon, bai, entzuten zait? Bai, entzuten zaitugu, eta zu urteetan zehar izan zara kidea, eta zer moduz moldatu zara urte hauetan zehar? Ba, ongi, azken boladan ahotsa pixkat aldatu zait, baina ongi, oso emozionantea da. Ez dakizu... Irudiak ikusteko aukera izan duzu. Barkatu, Unas? Ez dakizu nor naizen edo zer? Ez duzu nire ahotsa ezagutzen edo zer, Josu? Ez? Hombre, tio, egunero zurekin kamerarekin ibiltzen den tipoa ezagutuko duzu, ezta? Bai. Joe, me cago en la leche, eta nolatan festarorekin? Joe, amaikarekin ez duzu aski edo zer? Festaro, Euskal Herria irratia, joe, utxinaka Ez, ni ase zina naiz, ez daukat mugarik. Zen izango da hurrengoa? Belzu, etorria ezinen honan. Ez, ni hemen hobenago burlatan. Eguna proposa, debutatzeko hor. Bai, anonimatoan, ez? Hori. Bai. Bai, eta zer, zaude? Ba, ez dakit egin nahi duzun Unasetaz eta pixkate antzak egin korporazio txikiko kidea izan zarela. Bai, baina eske ni izan naiz. Gauza da... Bai, ba, kontatu pixka bat. Zer bizitzen da, zer... Ba, emozio haundia da, kohetea suziria botatzea. Bai, eta ez duzu aukerarik izan udaletxe handian estatu kolpe bat emateko eta alkatetza handia bere ganatzeko? Oraingoz ez, baina zu eman denbora, a ber, jo que se, igual gauzak asko aldatzen badira, eta zer moduz festarorekin, urduri zaude edo ongi? Bale, ba ez dakiz zer gehiago galetu aldizuan. Zu igoko zara San Fermin txikitora birra batzuk hartzera? Ke bat, tio, orain koronavirusarekin ezin da. Joango naiz pote batzuk hartzera lagunekin, baina arrotxapeatik edo. Eta 6 baino gutxian. Ongi, ba gehienez 6, Xabi, eta honekin agurtzen zaitut, eta bagoaz ja publizitatera eta gure azken blokeari irekiera emango diogu. Osongi, venga, agur. La hacha es la hacha. Y para siempre es para siempre. Lo que es. Disfruta de la tranquilidad de un precio para siempre. GOK. Volvamos a conectar. Zuri saltoki, zuri profesional, zuri enpresa horri. Esan nahi dizugu zugandik hurbil gaudela zuri laguntzeko eta behar dituzun konponbideak emateko. Ez izan zalantzarik eta kontsultatu. Laboral Kutxa enpresak bada beste modu bat. Bik beste. Aekan, irakasle batek bik beste balio du. Irakasten daki eta ikas dezazun nahi du. Aekan, euskara ikastaro ugari duzu aukeran. Aurrez aurrekoak, online, autoikaskuntza, ikastaro kombinatuak eta barnetegiak. Matrikulatu, Aekan. Euskara praktikoa. Ultzaman, Baztanen, Ronkalen,
Erdialdean eta herriberan, 100 pertsonek urtean 365 egunez lan egiten dute gure lurraldeko hoberenaz goza dezazun. Reino Gourmet, dugun hoberena, Nafarroako hoberena. Bizikleta garraio biderik osasungarriena eta iraunkorrena da. Zoazen tokira zoazela, distantzia fisikoa mantentzea eta erabateko askatasuna izatea ahalbidetzen dizu. Suspertu zure bizikleta, eragin pedalei zuregatik eta zure ingurukoengatik. Behar duzun bultzada emanen dizugu 50 euro arteko laguntzak bizikleta konpondu eta mantentzeko. Argibide gehiago, suspertu zure bizikleta.nafarroa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Internet denok behar dugunez, Euskaltelek internet konpromisoa merkaturatu du. Internet prezio murriztuan eta betiko. Baliabide gutxiko familietako ikasleak atzean gelditu ez daitezen. Egun gutxitan bizimoduak guztiz aldatu zaigu, eta orain inoiz baino gehiago lanean jarraitzen dugu egunero zurekin egoteko. Betikoa, beti bezala. Kaiku kilometro zero, inoiz baino gertuago. Azaroaren amaieran, bigarren aldiz, Euskaraldia egingo dugu. 15 egun euskaraz. Aurten, taldeek ere hartuko dute parte. Mota guztietako enpresek, elkarteek eta erakundeek. Eman orain izena. Guztion artean aktibatuko ditugu gehien inporta zaizkigun gauzak. Euskaraldia. Liburuak arimaren ispilua dira eta festarik ez dugun asteburu honetan eta gainera eguraldi kaskar honekin zer hobe liburu bat esku artean gozatzea baino. Gure adiskideak Javier Gorraiz Izagirrek Vuelos de tinta liburua aurkeztu berri du, hemen daukazue festarorentzat egindako dedikatoria eta guzti eta benetan gomendagarria den liburu bat da. Utopia hitz egiten du eta Anderrek mundu alai eta lasai batean bizitzen du eta, pixkat azaltzen digu nola bere egunez egunerokoarekin utopia baten bila hasten den. Javierren dedikatoria honetan jartzen du festarorentzat kulturaren alde, kulturaren amets guztiak errealitate egiteagatik eskerrak ematen dizkigu eta benetan liburu gomendagarria da. Gainera gogoratzen dizuegu, hemen bertan Gaztelu plazan auzonetik gertu aukera daukazuela liburuaren azokatik bueltatxo bat emateko eta besteak beste liburu hau aukeratzeko benetan gomendagarria. Guk bihar zuekin izanen gara berriro, gu bihar zuekin izanen gara berriro, hemen auzoeneatik Txutxina Mingol izango dugu gurekin, eta baita Aritz Pascual Euskal Herria Irratiko esataria eta Irrintzi lehiaketako. Para